Toletak estropurik gabe nola, itxasorik gabe nekez ulertu daiteke abantari honen kirol ibilbidea. Nagore Osoro patroi jarri zuten bere lehen urteetan, eta ordutik arraunei begira izan ditu bi begiak nola uretan ala lehorrean izan denean ere. Berriz ere txopara bueltan, kresala zainetan, kolorez berdineko elastikoak jantzi dituen arren ageriko da, jaioterriarekiko, ondarroarekiko duen lotura. Nagore Osoro, kaixo ongi etorri. Kaixo. Berriz ere txopan, aurtengo udan, ondo ikasitako ez dela, berehala azten. Bai, aurten Tolosatik detxuzten, eta, bueno, urte batzuk lagata egon da ero, guzanitu hortxe guan, eta, beste urte bete, bentsate, igual ondo amaitzeko eta ja amaiera ona moteko, edo jarraitzeko, baina, hasiera baten esan Soro keixa bat zanela, ez? Ja, hainbeste urte lagata egon da, danotak jauzelako gogorraran gero buelti, arrauna lagata gero bizimodu aldatzen da, eta danotak jau zemat ordu sartu birdi zen, eta ze exigentzia maila dan, eta ja hoitz esazenin pare bat urte oporretan egotea, edo nahi dozunera sobre la martxa etxea bisitxi, barriro hori dana mozti eta ostabe arraunea begire hoti, gogorra da ez, baina, detxustan, eta zanean, behatu, zatxik ez. Zeuk esan duzu, egin dituzu arraun talderen bateko kide izan gabe urte batzuk, gertutik jarraitu duzu arrauna, tarte horretan? Bai, baina arraunan parte ona, ez? Telebistan agertzen dana, edo telebistatik kanpoko ligetan jarraitzezune, gero ondarrun egonda eta hemen sare sozialetatik eta dana jarraitzen dabe bai, baina parte ona, ez? Ontxe danok ikusten duena eta neguko hori astuta, ez? Bakizu gogorra dela, baina ja behin lagatezunin asko deskonektaten da, eta gauza honea eta arraunetik kanpoa da zen gauza honeta errez oitze zabe bai, orduan gero uretan ikuste zuzenin udan eta egueldi honaz eta amendi morrutik behatzezunin, esatezu ez, ostra, ez inbidixi. Baina, klaro, horrek atzetit auken danak ez dago moten inbidixaik ondo zazenin jarritxe terraza baten lagunakin. Zu aur mailan hasi zinen, oso argi altzen nuen arraunean aritzeko nahi hori zenuela. Kuadria oso hasi ginen praktikamente pilo bat jente hasi ginen erramutan, eta gaina ni berandu hasi nitxan. Eta hasi nitxan bizkat joera horreaz, ez? 13-14 urteaz badanak apunta dit, eta benga nugu, kuadriakukin. Bi ginen, jarraitzeko asmu geunkanak edo bentsate, lagatea guz ondarrun amaitzen dalako, ez, ziklo hori. Ondarrun egongo bazan beste pausu bat, seguramente emongo gendun. Eta ero, sumaxa jun ginen, eta hortik aurra, mundu guztiak isen gauza guztik. Hasieratik patroi, hemen elkartean edo tostartean ere probatu zenuen? Ez, lehorreko entrenamentu beste danan bardin, orduan arraunen bakit, eta fosu eta hori dana etxeko bebai. Gero gaur egun bebai uretatako baztazun, bikingo totala izango nitxan. Baina erakusteko modun gero entrenador izan azela bai, eta lihorren erakusteko modun perfecto, porque bakit erramutan teknikamente, baina gero inoiz ez duten arraunen estropada bat. Eta ibili bai, gero betiko bakizu estropada bukatu eta benga lagan euri patroi da zarautzetik eketaria eta horre tramo handixetan eta igual aldatu eta bai, baina hoxe, uli hartzeko alkarri, da sobretodo patroi arraunin epin itxakun, arraun laidanak uli hartzeko, beste zertako ez. Egun ere Euskotren Ligan ari zara, orduan ere bai, baina egoera oso ezberdina izango zen. Selekzioen antolaketa hura, lau talde aritzen ziren, egun 8, txandakatzeak, selekzioen barruetan ere, alde horretatik aldatu da ligak izan du bilakaera bat. Bai, akordatenaz, Gipuzkoako txapelketa zeinek irabazten ban, arek eukitxe ban Euskotreneko txartel gehiagoa. Hori da. Eta, ordutik ona, eta eskerrak aldatu dan. Horretxetako bidi izan, ni akordatenaz, gu lau ginean, eta, klaro, hor kanpun gelditzen zin klubak, ez ben eukitzen ixe. Gaur egun, Euskotrenetik kanpoa da zenak beste liga bat dauke, eta eskerrak. Uda oso bat entrenaten egoti txapelketetako eta kontxako, bai, baino oso irreala. Jentik ez dauke denporaek horretako. Baina, aurrera pausu bat bai, ez? Kator, sentsazioik hasi gozo bat, de repente, lautik 8 pasatira baki benein Euskotrenekuk, kator, igual kamara aurrin esan ezin dizen gauza asko, baina azpitxik eguan ligiaz konfixantza asko neukanelako, eta badakatelako. Eteliga. Bai.
eta derrepente aldatze horrek, ba, igual, ez? Bai, hor egon da iritzi bat, nahiko zabaldua, ETE ligaren zimendua gaztindu egin zituela, Euskotren ligan 8 kolpera jartzeak. Bai, a ber, helburu izan birte, hoxe, Euskotrenen aldanik eta talde gexen egoti. Baina, helburu horreta jateko bidez ezberdin asko daz. Gu 2010 eta 11 eta 12an engendun guzti, gaur egunengo gendun, ba ez dakit, gure kontxako rekord bat arraun lagunak ekastindu arte hor egonda. Orduan, nahi dut esan, ez da bakarrik zer etxezun, zelan etxezun, eta gu Zumaian ibilita gero eta telebistan hainbeste ordu azalduta gero, ez dakiz ema trainero urten da neskanak, ez gu Zumaiak, Osa, Zumaia, Getaria Tolosa egon zanin, Horixok, emanen zudia hor kriston lana, porque Euskotrenetik kanpo gelditzen eta jarraitzu etxean traineru ataten, danotak jauena zer dan klub batentzako bi traineru manteniuti, edo jentia ukitsi traineru horrei saka engotan atzetik, eta Horixok hor manteniu eman, da urtez urte kanpon gelditzute be, segi etxean agertzen, sartu zane arte, eta gero sartu zanien, pues, nada, no, danotak jau jase pasazan. Ba, karo, gu danok horregoti gauzak eitzen, egin dau, jenti mobiuti euran herrixetan da esati, ostras, geupeatako dut traineru. Edo derrepente ondarrun, eserezetik eunda piku ume egoti, eta derrepente kategoisa danetan emakumik bi bat eleukitsi minimo, eta hori gerokun elbum izan zanela, gero bajaten junde, baina igual dotza, porque zemat eta jente gexau apunta, beti gelditzuko da baten bat. Orduan ikusten da, ondarrupe on traineru daukela, batzuk etorri ga, beste batzuk junga, baina segi etxen dau traineru guretan. Orduan, karo, hor urte askotako biharra da, urte askotako bizibilidade bat egonda, lan asko egondatzetik, gerokun derrepente ikusi zulako emakume asko hasi dizela mikrofono baten aurrin eskatzen gauza bat, zer eritxiatzu. Igual ja atzin zazela gelditzen, eta espabilaen bizazela, eta beste batzu gauzata zela etxen, eta zuez, eta benga, neupen jengorot, eta zela nengot, askotan etxen da ben morun, alda benak, etxen da ben morun, alo errez. Eta nik uste hori izan zanela, egun batetik bestea, alo errezen ben gauza bat, eta azpixan urte askun biharri negoazen talde askoi, tamalea eraitzena, ez? Porque hor ja liga potente bat eguan, eta liga, eta jarraitzutzen dau potente izaten. Eta ja, kompetizioi aldetipe liga atraktibo bat zan. Karo, gero mundu guztik nahi dugu Euskotrenen egon. Patrocinadorik, telebista, zeu izango bazinan klub hori etetik Euskotrenea pasazatxuena derrepente, oso ondo. Baina, karo, hor Euskotreneko beste talde asko bai ete ligako partai ditiz. Orduan, gauzak ezin dien, haringainge eta esateko egin dut. Gauzak enbirdizen moure eta pausoz pauso. Gero hortxe galtzen da, injar hori, derrepente aldatzezunin gauza bat, manteniuko zu Euskotren eta manteniuko zuz, porque hor diru ongora, baina eske Euskotrenea aiateko jenti bizu, atzetik datorrena, eta atzetik datorrenai espatzazu moten laneako biharrako margen hori, einala apurtzen zaz. Zumaiko urte horietara bueltatuta, nagore, garaipen zerrenda bikaina eskuratu zenuen urte gutxian, eta alde irabazle bat osatu zenuten. Bai, emakumin talde askotan pasaten dana, eta gaur egun uste dut ondiekan pasaten dela, bloke bat manteniutezunin, eta emakume talde bardine manteniutezunin, bai euran hartin oso ondo ezautzen diztan, emakume talde baten oso importantire pina hori mantentzi, eta jenti oso ondo eruti euran hartin, eta zemat eta urte gexoa manteniu talde hori, resultauko aiatzen di, eta hor sumaxan oso pasazan. Eta gero, gaur egun be pasaten dana, ondiokan, da emakumen taldin desbandadak egoten dizela. Urte batetik bestea. Orduan, karo, ala minimak zuk zuriai eusten batzazu, ez da, osea, zuk normalin kompetizinioin nivela jarraitzen bazu, urtetik urtean mejorateko boleto danatakazu, normalin. Eta, karo, beste talde baten, derrepente, 3 potente galtzen badabe, edo 5
euran arteko bloke hori pixka-pixkat faltango da, zuk ja badakasune. Orduan denporan asko pasatezan gaur egun gitxia, porque fitxaten da benak beste talditatipe bai, ja maila alto bateaz datoz, baina orduan pasatezan azan, ala minima mantentzen bazen duen, ondo ibiltze zinan. Eta, bueno, gero numeruk behonak zin. Porque gaur egungo txalupakien konparata ezin oso numero txarrak. 2010an, Gipuzkoako selekzio bezala, baina Euskotren Ligan garaile 2012an eta 2013an, Zumaiaren izenean, zure gozatutako proiektu batean, garaile hori ligan, eta kontxan ere 2013ko kontxa hura, Zumaiaren historiako hirugarrena izan zen, orain arteko azkena, zu patroi eta Donosteko badian irabazle. Zer esan nahi du horrek Nagore Osororentzat? Bueno, beti barre batek urtet ez da horre, atxiki berba etxen dugu ninez. Orduan igual ez ginen konturatzen eta ontsu konturatzeza ez, zer egin zen duen. Beti, beti zatetzu momentuaz disfrutateko eta hori dana, baina karo, disfrutatezu, klaro. Baina gero konturatzeza denporiaz benetan, zer izan zana, zer lan, herri guzti mobiu zan, zemat jente junzan trenak beteta, autobusak, herrixan, zer sentiute zan, 12 urte berandua eta jenti akorda etxen da ez, zelanik ze temporada egin gendun eta zelanik irabazi gendun ez, irabazi gendun klasifikatoxa eta igande bisak, gero pila bat urte pasadala baten batek egin arte, hirurak eta rekorrak endu arte bai, orduan, beti gote ginean, ez? Naizta ja arrauna utzita egon danok eta Zumaian txalupaik ez egon, kontxako egon nahi atzen da. Ze numero zin, da taldin beti idaztezan, ez? WhatsAppin da, rekorra zein zan da, beti gote ginean da, ez dakizema segundu atxik ez tozkuken dute dano, ondiekan geu, ez? Datorren urte arte barriro ondiekan geu rekorra. Bueno, gero arrauna ja da eta arraunek markadanak apurtutxuz. Baina, bueno, batzutan pentsate dute, gustako aztan gure Zumaia onena, gaur egungo arraun onenan pare ikustea. Estropada bat ikusti, politxe xango zan ikusteko. Atzea! Gure ametsa, neska, gure ametsa! Historikoa izan zen hura, eta hala da, emakumezkoek 2008an jokatu zuten Kontxa Gondrea estrainago aldiz. Horrek esan edu patroi gisa zeu izan zinela, bandera hori eskuetan eduki zuen lehen emakumezko Euskal Herritarra. Bai. Eta hori hortxe gelditzukora, amendik eta 100 urte bai, behatzen da benin, norixen agertuko era hor, eta Zumasako txalupi agertuko da, jokatzean guzti irabaztean txalupa baten modun, ez? 2013an bakarra galdu gendun usteot, bestean irabazi gendun. Eta gaur egunik ikuste dut arraun, eta askorek kritikaten dabe arraun, eta nik barre txiki bateaz erantzutetzet edo ikusten dut, porque, claro, ja gaur egun, nik ja bestera batea bixiote arraune, orduan, segun zelako kritikak eta entzuten dizen da, como, bueno, a ver, alda belako itxen dabe, ez? Kritika horrek onartzen dizen kritikatiz, baina, bueno, guztako aztan ikusti bai horrek danak kritikaten da denak arraunek irabazi da, dana irabaziko da, baina ber ze arpeia zurtengo ben kalea, ez? Ta, nik hori zentzazioik badai zein dan. Gu azte ginean estropa bat salidatik atzetik, eta han txalupan mundu guztik ekixen irabazingo gendunela. Orduan, zan, lasai, jauziko diz. Orduan, inok ez ban buroi galtzen, edo inor esan pintxen tenso, edo ja eskapazku, eta zan, como ez, lasai, ez da eskapako, buelta amondak geu etorriko aurretik. Orduan, karo, atzetik duzen txalupantzako hori ulertzi gatxe da, hori zentzazioa ulertzi gatxe da, ez dakixelako hori rola zein dan, ez? Hainik arraun ikusten dut, askotan irabazten dabe, bakarrik eurak badakixelako irabaztea duzela. Eta hori, ikasi birtan gauza bat, ez? Gero jakinen birte irabazten da, jakinen birte galtzen be bai. Bai, baina laugarren da, bosgarren da, zeigarren etxezunin kritikatik lehen dune, munduko gauza egiten normalena da, baina horrek danak irabaziko baben, arraunek irabazi da bendana, bat baino goxaua kritikateko moduko izango zen, seguru. Lehen irabazitako Kontxa hura berriz daztatu zenuen, beste erabatera,
baina Ondarroaren izenean, noski, agian ez da Euskotren Liga irabaztea, ez da Kontxa irabaztea, baina bada garaipen bat. Bai, eta ikusti, Ondarroko kamisetia zegoazenela zure lagundanak, zeure zain, Zumasan egoan inben nire lagundanak antxegoa zen, eta Ondarroko kamisetia, baina justo izan zen, Ondarruk, lehenengoko bidar parte hartzean emakumein trainerua Kontxako estropadan, eta Ondarroko mutilak, ez dakiz bat urteta ero, ez dakit, porque barbaridade bat zen, Kontxan sartu zin. Orduan, 2019 bastante urte potenti izan zen Ondarroko klubantzako. Zelanik egoan arrampli, zan, barbaridade bat. Eta bai, enitxan sartu Kontxan, Ondarroa zinoiz, eta akordatxena 2019 zen, gaur junek eta bisok ezaten duen. Gaur de lehengoko bidar jokatzen duguena Kontxita ez gazena sartzen, porque beste Kontxadona jokatu, eta sartu minimo. Eta bueno, baina gero ranplaia gineanin, emotean benetan zozer irabazi bendunela, eta han hor urtin Ondarroko klubak gauza asko irabazi ban. Gero atzetik etorri zen beste urte guztixetan, igarri dana eta igarriko dana, ondiokan, nik uste. Patroi bizi-bizi izan zara beti txopan eta aginduak emateko garaian, olatoi aurre hartzeko garaian ere bai, eskarmentua demorarekin lortzen da, baina zuk hasieratik erakutsi duzu gaia, hori nondik datorkizu, nun erakutsi duzute hori? Bueno, hori zuk erramola xexen zazela, gainet jakingo zu, bai erramutako eta bai patroi izateko, badaukanak badaukela. Eta beti goten da taldin jente bat, zatezune, gaur tranquilinu, porque hau nore ondun du jarritxe, ez? Arraunako bebai eta patroi bebai. Eta ni beti xana oso nerviosi eta karakter gogorreku, baina karakter gogorreku gero gima mina atzetik, osea... Baina beti guzta izan gazta erakutzizten hasieratik lasaitxasune transmituten atxe ni oso nerviosa egon. Orduan hor ekilibrizio bat bilatzen saiatzena beti estropada aurretik eta dana. Eta gero onja denporiaz eta Ondarrun egonda gero estropadeta jutenaz ondo pasatea eta hartzen dut estropada bat modure. Osea, hortik urten eta bisitxira. Eta lehen Zumasanetan egoanin, zan hoxe, eta ezeguan beste ixe. Eta onde, estropada bat da, eta irabaztea guz, bai. Ez dugula irabazten, bentsat guazen guztua gelditzea, ez? Eta hoxe lasaitxasune transmitiu taldekidiai, eta indirektamente esan, tranquil dana ondo jungoa, porque ni amena, ez? Eta ni nire partio ondo engodot. Hoxe transmitute beura, tranquila bat duzen, ez? Euran lasaitxasuna neube tranquil jutzen, orduan debiskat jokatzi horreaz, ez? Hoxe gestinoi taldin eukitzi, ez da, hori Ondarrun entrenatzai izan da gero asko ikasi dutze, atzanin gazte-gaztik zin eta dana erakutsi bizan, orduan te podeaz permitir edo zertan faiati, zezan, atzo hasi ginean. Eta orduan horrek erakustetzu bai, faio danak ondo gestionaten, edo esaten zehatxiti zen, edo gentiai lasaitxuera etxen, hau pasada, eta pasada honeatxik, eta hau ez pasan pasada, hau pasako zan, eta hau pasada alako ikasi dugu ez dakize. Eta orduan zadezu, estropada bat, jazta, ez da mundua maitzen. Ederki ez da mundua maitzen, baina segi alden bitartean gozatzen, arraunarekin gozatzea gauza ederra baita. Nagore oso, eskerrik asko. Eskerrik asko zeuei.